saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Otsailaren bigarren saioa ere dugu eta ia ongi asteko bi kolaborazio izango ditugu gaurkoan. Alde batetik asteko elikadura jorratuko dugu Nerea Ganboa nutrizionistarekin. Aspaldi ez dugula ikusten gainera. Konkretuki vegetarianismoari buruz hitz egingo digu Nereak, mito eta horri iritzi asko bai daude hor sartuta. Eta horren ostean Patxi Urrutiaren tartea izango dugu gaurkotasuna komentatzeko. 15 egunero dator eta gauza asko gertatu egin dira tarte horretan egontzen azkenengo alditik. Besteak beste, ez dakit honen inguruan arituko garen, baina atzo San Blas izan zen. Santa batez hitz egiten hasi naiz, Santa Ageda, eta beste batekin amaituko dut San Blas. Gaurko programa berarekin bukatuko dugulako. Atzo santuaren omenez Iruña hirian egindako ospakizunetan izan ginen eta saioaren amaieran eskainiko dizuegu kiriketan atalean. Orain goazen programan martxan jartzera. Goazen hilaren lauko titularrekin, baina aldez aurretik zuzenketatxo bat. Pasadeen astean, ostiralean, otsailaren batean, Iruñeko udalaren eskoletan 0-3 urte bitartekoendako toki eskaintzaren berri ematerakoan erabilitako irudiak ez zetozen bat albistearekin. Kabia zentroa ez da aurre eskola publikoa eta ez du zerikusirik udal aurre eskolan eskaintzen denarekin. Hori esan da, orain bai, goazen gaurko otsailaren lauko berriekin. 2030 hiri plan estrategikoak lehendabiziko postuetan kokatzen du Iruña Europa mailan. 10 gai hartuko ditu bere baitan, besteak beste, ekologia, hurbileko merkataritza edo sormen kultura, guztia jasangarritasunaren alde. Iaz 2018an eskualdeko hiri garraioak maksimo historikoa erregistratu zuen bidaien kopuruari dagokionez. 39 milioiak gainditu egin ziren, aurreko 10 urteetan baino gehiago. Gaur otsailak 4 eskoletako aurre matrikulazio epea hasi egin da. Berritzailea, inklusiboa, berdintasunezkoa eta eleanitza, horiek dira aurtengo kanpainaren ardatzak. Teknologiari dagokionez, Nafarroako ospitalegunea Europa mailan erreferentziazko zentroan bihurtu eginda martxan jarritako erradioterapiarako bizkortzaile edo azeleragailu lineal berria dela eta. Ekipamendu honek tumorearen erradiazioa maksimizatu eta inguruko ehun osasuntsuen espozizioa minimizatu edo txikiagotzen du. 2018an herritarrak hartatzeko zerbitzuak 280.000 kontsulta baino gehiagori eskaini zien arreta. Aurreko urtean baino 7.4 gehiago. Zerbitzua 012 zenbakiaren bidez edota posta elektronikoa, txat eta sare sozialen bitartez ematen da. Arte eszenikoen Nafarroako zirkuitoaren bigarren ediziorako 47 ikuskizun edo emanaldi programatu egin dira. 30 herri ezberdinetan burutuko dira eta honen barne dantza, antzerki, multimedia eta zirkoko 14 konpainien lana taularatuko da. Egunkarietako azalak, lehendabizi Diario de Navarra. Titular nagusian, atzerritarrek Nafarroan saltzen diren etxe bizitza libreen 10%a erosten dute. Azaleko argazkian Osasuna futbol taldearen atzoko partiduaren momentu bat ikusi daiteke, Osasuna ere liderra da izenburupean. Diario de Noticiaseko titular nagusian hau irakurri daiteke. Salatzen diren 4 delitu sexualetatik bat familia eremuan ematen da. Azaleko irudian Osasuna futbol taldeari erreferentzia egiten zaio. Izenburu honek laguntzen du. Bola da ona jarraitu dezan. Gara egunkariko lerroburu nagusian EH Bilduko parlamentaria eta abokatua den Arantxa Izurdiagaren esaldi bat paratu dute. Nafarroako kutxaren iraunkorra ezen ez da elkartzen ere, konbentzituta nago.
Azaleko argazkian sei aurpegi ageri dira, edo zu pertsona. Izenburuak honela azaltzen du irudia, gomazko pilotek zauritutako aurpegiak. Edabide Euskaldunen txanda, gaur berria unkaririk ez dagoenez, zuzenean Euskal Herri Irratiko webgunera pasako gara. Langabeziak gora egin du urtarriaren eta 33.569 langabe daude Nafarroan. Alboan bi berri, gaztetxeetan, frontoietan eta areto txikietan ariko da berri txarrak otsaila eta martxoan. Eta horren azpian bukatzeko, Tuteran eta Urdazubin jokatuko dira bertsolari txapelketako lehen bi saioak asteburuan. Egunaren lehen partean laino arteak, arratsalde gau partean zerua lainotsu egongo da eta amaieran euri txikia botako du. Nafarroan zirtzo haizea nagusi, temperatura maksima gutxi edo nahiko igoko dira. Asteartean lehenbiziko partean zerua tarteka lainotsu egongo da eta baliteke Nafarroan euri egitea. Arratsaldean eguzkitsu egongo da. Mendebaldeko haizea nagusi. Ziertzoare, ibiliko da temperatura nahiko igoko da. Iruñerriko albisteak, Barainainekin hasiko gara. Otsaiaren 11tik aurrera datorren astelenarekin 2018garren urteko araututako aparkatzen murriztuko eremurako txartelek ez dute baliotasunik izango. Kontutan hartzeko. Bestalde eskoletako aurre matrikulazio epea ireki da gaur otsaiaren 4an eta 8ra arte zabalik mantenduko da. Era plataforma digitalak aspalditik gatoz eta urrutiragoaz izenburua daraman kanpaina jarri du abian euskarazko irakaskuntzaren alde eginez. Nafarroako 23 toki entitate daude sartuak ekimen edo kanpainan eta hoien artean Barainain. Honen arira Barainainek herrian eskolaz kanpoko ekintza osagarriak burutzeko bekak edo diru laguntzak eskainiko ditu. Eskakizunak aurkezteko epea 2019garren urte honetako irailaren 30ean akituko da. Denbora dago oraindik. Informazio guztia udalaren webgunean kontsultatu daiteke. Barainainekin amaitzeko aste honetan otsailaren 7an eta datorrenean 14an arratsaldeko 7etatik aurrera Barainaingo erabilera anitzetako gelan udaltzearen erabilera anitzetako gelan gure memoria deritzon dokumentala proiektatuko da. 17 testigantzen bitartez Barainainen historia eta ondare inmateriala jasotzen dira. 60ko hamarkadara arte egiten da atzera filman eta nahiko interesgarria da Barainainen garapena ikusteko. Garai horretan 60ko hamarkada horretan herria soilik 100 biztanle zituen eta interesatuek emanaldiaren egunean bertan udaletxean sarrerak edo txartelak doainik eskuratu ahalko dituzte. Eta esan bezala horrekin amaitu egin ditugu Barainaingo berriak. Arangurenekin jarraituko dugu. Eguraldia protagonista da egun hauetan. Ez behar klimatologikoak ohikoak dira neguan. Honi aurre egiteko udalak gatz pilaketarako toki ezberdinak ezarri ditu herrian. Udal weborrian lekuen zerrenda argitaratu eginda eta beraz hor kontsultatu ditzazkezue. Bukatzeko martxoaren 26an Mutiloa Kulturetxean hegaztien identifikazioari buruzko ikastaro teoriko praktiko bat hasiko da. Parte hartzeko ez da beharrezkoa Arangurenen erroldatuta egotea, nahiz eta horrek presioan eragina izango duen.
Udalaren weborrian informazio eta xehetasun guztiak aurkitu ditzazkezue eta izena emateko edo apuntatzeko 948-012-012 telefono zenbakia deitu behar da. Bukatu ditzagun Iruñerriko albisteak Iruñeko berriekin. Zibibox sareak eta udal lorategi zerbitzuak lorategiak auzolanean deritzon ekimenerako proposamen berri bat aurkeztu egin dute. Aurten beraz, proiektua berriro aurrera eramango da, hiriko hiru auzoetan. Ez da urten gertatuko den gauza bakarra, 2019ak hauteskundeak hartuko ditu maiatzaren 26an. Iruñean 141.782 pertsona daude erroldatutak Europako Erkidegoko eta Udal bozketan parte hartzeko edo bere eskubide horren erabilera egiteko. Aste honetatik aurrera izan ere, hautesle erroldaren bulegoak datuak tokiko entitateekin parekatuko ditu behin betiko errolda lortzeko eta honekin kontsultarako hauteskunde mailen kopurua ezarri ahalko da. Horrek ere prozesua ahalbidetzeko mailen presidentetza eta bokalen kopurua zehaztuko du. Hori da guztia Iruñeari dagokionez eta Iruñerriko berriei dagokienez ere, Euskal Herria mailako berri bat daukagu orain. Aurten korrikaren 21. edizioa hartuko dugu, zehatz-mehatz apirilaren 4-14 Garesen hasiko da, Nafarroan, eta Gasteizen Araban bukatu. Klika lelopean teknologia berri eta euskara egitearen autuari erreferentzia eginez Txillardegiren lana omenduko da. Testu inguru honetan, aste honetan otsailaren 9an larunbatarekin hizkuntzalariaren Txillardegiaren omenezko ekitaldia gauzatuko da arratsaldeko 7etan Donostiako Musikene zentroan. AEKak idazleak euskararen normalizaziorako egindako lanaren errekonozimendua egin nahian gonbidapena luzatzen du doakoa izango den besta honetara, besta edo ekitaldi honetara. Hori bai, tokia mugatua da, beraz, interesatuek gonbidapenak eskatu beharko dituzte. Horretarako, helbide elektroniko bat jarri da hor, eskuragarri, ekitaldiak abildua korrika.eus, eta han idatziz gero, lortu ditzazkezue, oraindik gelditzen baldin badira, aipatutako txartelak edo gonbidapenak. Magazinaren bigarren zatira iritsi gara. Bi elkarrizketa edo bi kolaborazio izango ditugu, alde batetik Nerea Gamboa nutrizionista, vegetarianismoari buruz hitz egingo digu Nereak, eta gero, bigarren kolaboraziora pasatu baino lehen, San Blas eguna eskainiko dizuegu, atzo ospakizunak izan baiziren hemen Iruñean, eta bukatzeko Patxi Urrutia gaurkotasuna komentatzeko. Goazen! Sarreran aurreratu dugun moduan, gaur kolaboratzaile batekin egoteko aukera izango dugu, Nerea Gamboa, nutrizionista, eta elikaduraren inguruan arituko da. Konkretuki gaur, vegetarianismoaren inguruan, ez? Hori da, arratsaldean. Bai, kaixo. Zer moduz? Ongi, aspaldi ez ginela ikusten. Bai. Eta hori, pentsatu nuen, azkenaldian zalantza eta mito asko jasotzen ditudanez, dieta vegetarianaren inguruan, ba horren inguruan hitz egitea eta gauzak azaltzea bai. Bera, horretan sartu baino lehen, urte berri hau hasi egin duzu ere berrikuntzekin, ez? Bai, berrikuntza asko, aldaketa asko eta oso pozik bai. Kontsulta estreinatzen? Hori da, lekuz aldatu dugu kontsulta eta orain mutiloan aurkituko nauzue, psikologia zentro bat da eta nutrizionista zerbitzua jarriko dugu hemendik aurrera. Zentroaren izena Elena Olaiz da, bera da psikologa, eta hori aipatu dudan moduan, hemendik aurrera ni ere egongo naiz hor, zerbitzu kompletoago bat emateko asmoarekin. Baina lantegiekin eta hitzaldiekin jarraitzen duzu? Bai. Hori berdin-berdin, hitzaldiekin jarraitzen dugu, bereziki eskoletan, kontatu nintzuen hori, Nafarroako eskola guztietan programa bat egiten dugula,
aurrei, ikaslei nola gozaldu behar duten eta bereziki, bueno, orokorrean bere likadura nolakoa izan behar den azalduz, bai. Eta, bueno, orduan ilusioarekin, ez? Ilusio handia, bai. Aste honetan hasten naiz ja kontsulta horretan, eta hori, bai, oso ilusionatuta, bai. Eta gelditu gabe? Gelditu gabe, hori inoiz. Bai. Eta orduan, zalantza asko jasotzen dituzu vegetarianismoaren inguruan. Bai, eta seguraskin gure inguruan norbait entzuten dugunean dieta vegetariano bat hasi behar duela, edo hori vegetarianoa egin dela, normalean gauza asko etortzen zaizkigu burura, jende hori normalean bai galdera, bai mito asko jasotzen ditu, eta bueno, gaurko helburua da zalantza horiek argitzea, eta dieta vegetariano bat jarraitzen duen jendeak beste jende horiei erantzuten jakitzea. Bai. Jakitea, bai. Orduan, bueno, hasteko argi izan behar dugu hori, dieta vegetariano bat referentzia egiten dio animali jatorrizko elikagaiak jaten ez dituzten pertsonei edo bueno, bai. Dieta hori jarraitzen dutenei. Orduan, mota asko daude, bueno, mota desberdinak daude, baina orokorrean obolakto vegetarianoa izan daiteke. Hauek ez dute zaragirik, ez arrailik jaten, baina arrautzak eta esnekiak jaten dituzte. Gero vegetariano estriktoa ez du ez arrautzik ez esnekirik jaten, eta gero veganoa dago hori are estriktoagoa da, eta hori bat, animali jatorrizko ezer ez dute jaten, adibidez eztia ez dute jaten, baina hori esaten duan moduan mota asko daude, eta variante asko. Hori orokorrean hori da dieta vegetariano bat jarraitzea. Gero ere entzun da daukat, agian hau ja beste gauza bat da, bakarrik fruitoak jaten dituztenek frugiboroak edo nola, bueno. Bai, hori variante asko daude, badaude baita ere krudi vegano uste dut deitzen direla, bakarrik gauzak gordinik jatzen dituztela, ez zin dituzte ez egosi, ez bai. Orduan fermentatzen dituzte edo germinatzen dituzte adibidez lekaleak jan ahal izateko, bestela ezin ditugu joan. Baina bueno, gaurko kasuan bai. Uste dut zentratuko garela bakarrik vegetariano munduan. Vale. Ze ja asko dago aipatzeko hemen. Oso ongi. Orduan, lehenik eta behin beti esaten dute, baina osasuntsua da horrelako dieta bat jarraitzea? Bai, ez da, ongi egiten bali madugu, ongi jarraitzen bali madugu eta hainbat gauza kontuan hartzen bali maditugu, osasuntsua da dieta hau jarraitzea. Bai, esaten delako askotan hori vitaminak edo proteinak faltako direla, ez? Bai, hasiko gara nahi baduzu proteinen kasuan, ze beti esaten dute, ui, baina proteina faltako zaizu, zergatik, ze buruan daukagu, proteinak bakarrik animali jatorrizko elikagaietatik lortzen ditugula. Haragia, arrautzak, arraia, eta ez da horrela. Proteinak badaude bai animali jatorrizkoak, bai landare jatorrizkoak. Orduan, egia da animali jatorrizko elikagaiak proteina kantitate eta kalitate handia daukatela, baina badaude baita ere landare jatorrizko elikagai batzuk, orain aipatuko ditugu, kalitatezko proteina daukatela. Orduan, bueno, denok ulertzeko horrela labur bilduz, proteinak, guk, bueno, proteinak badaukate struktura zehatz bat eta aminoazido katez osatuta daude. Orduan, guk behar duguna, gure gorputzak ongi funtzionatzeko behar duena da, aminoazido zehatz batzuk. Aminoazido horiei deitzen diegu aminoazido esentzialak. Zergatik, gure gorputza ez da gai aminoazido horiek bera bakarrik sortzeko. Bai. Orduan, elikagaietatik lortu behar ditugu. Orduan, kalitatezko proteina, elikagai bat kalitatezko proteina duela esaten dugunean, aminoazido esentzial guzti horiek dituela esaten dugu. Orduan adibidez, haragiak baditu aminoazido guzti horiek, arraiak baita ere, arrautzak baita ere. Baina adibidez, landare jatorrizko hainbat elikagai
lekalek bereziki, badaukate ere aminoazido, badauzkate aminoazido guzti horiek. Adibidez, txitxirioak badauzkate aminoazido guzti horiek, eta gainera kantitate handian, hau da, kalitatezko eta proteina daukate eta kantitate honan. Sojaren kasuan baita ere aminoazido guzti horiek ditu, eta kantitate handian, orduan soja adibidez jatea oso aukera ona. Jan dezakegu modu desberdinetan, adibidez tofua ezakite ezagutzen duzun, baina sojarekin eginda dago, eta baita ere, pues, azkenean tofua jaten balin badugu, modu desberdinetan, kalitatezko proteina lortzen dugu. Eta edari bezala esnearen ordez? Esnearen ordez, oberena edari vegetalik kompletoena soja edaria da, bai. Mm-hmm. Nik gomendatzen dudana normalean soja edaria da. Kontu handia izan behar dugu edari hauekin, gero hitz egingo dugu, ze industria ere aprobetxatzen da vegetariano kontu honekin, eta ez osasuntxuak diren gauzak ere sartzen dituzte produktu hauetan, gero aipatuko ditugu, bai. Baina, bueno, proteina guzti hori lortu behar nahi balima dugu, hobeda, ba, hori, soja, ba, beste modu batzuetan jatea ez edarian. Vale. Gero, proteinak ere, adibidez, zerealek ere proteinak dituzte, baina aminoazido esentzial horietatik bat falta zaie. Orduan, lisina deitzen da. Bueno, adibidez, arrozan edo horrelako zerealetan, ez? Eta gero, badaude beste lekale batzuk, adibidez, dilistak, ilarrak eta horrelakoak, ere falta zaiela aminoazido bat, baina ez da lisina, da beste aminoazido bat metionina. Orduan, beraien artean komplementatzen dira. Hau da, zerealak alde batetik jaten balin baditugu, eta bestetik adibidez, lekaleak edo fruitu lehorrak, bi hoien artean komplementatzen dira, eta orduan aminoazido guzti horiek lortzen ditugu. Hau da, proteina osagarriak direla. Osagarriak dira, eta orduan kalitatezko proteina eta proteina osoa lortuko dugu. Ezakitu lertzen dira den aminoazido kontu hau. Orduan hori garrantzitsua da jakitea, ez bakarrik animali jatorrizko likagaiek proteina daukatela, baizik eta landare jatorrizkoak baita ere. Zeintzuk dira? Lekale batzuk, esan dugu txitxirioak, soja eta horrelakoak proteina kompletoa daukatela, zerealek baita ere daukate, fruitu lehorrek baita ere, eta haziek baita ere, adibidez, sesamo haziak edo txia orain asko entzuten dira, horiek ere proteina daukate. Orduan, seguraski entzun duzue dilistak arrozarekin jatea ongi dagoela, hori ba, nire amonari asko entzun da neukan, baina ez nekien zergatik. Ba, horregatik da, proteina komplementatzen dira, osagarriak dira, baina hori da, garrantzitsua da jakita ez dela beharrezkoa bazkari edo otordu berdinean bi horiek jatea. Adibidez, nik guerdian dilistak jaten bali maditut, eta egunean zehar beste zereala jaten bali maditut, ogia, kalitatezko ogia, arroza, eta ja, egun osoan zehar proteina guzti hori lortu dugunez, baina ez zaigu proteina faltako. Kalitatezko ogia esan duzu? Bai, hori ogiaren kontuan... Ere zabala da. Bai, ze... gaur egun jaten dugun ogi gehiena ez da kalitatezko ogia, zergatik. Zereal birfindutako zerealak erabiltzen dituzte eta ez kalitatezkoak. Gainera fermentazio motzeko ogiak dira, zergatik interesatzen da hori, azkar egitea ogia eta saltzea, ez? Eta orduan gure aitonamonek edo leno jaten ziren ogiak kalitatezko zerealez osatuta zeuden, zereal oso, ez? Integralez. Eta gainera fermentazio luzekoak ziren, 24 ordu edo gehiago fermentatzen zegoen ogi hori, eta gure digestioarentzat, bai metabolismoarentzat, ba osasuntsuagoa da hori, ogi hori. Orduan gaur egun
horrelako ogi bat aurkitzea zaila da, baina bueno, posiblea da baita ere. Bestela etxean ere egin dezakegu ogia. Bai, jende asko hasi da bere ogi propioa egiten. Bai, eta bueno, aurrekoan ere aipatu nuen Instagramen errezetak eta jartzen ditu dala. Ogiaren kasuan ere badago errezeta oso erraz bat. Ez dakit nola esaten den euskeraz, trigo sarraceno. Gari beste hitza edo... Bueno, trigo sarrazenoarekin egindako ogia da, gainera glutenik ez dauka zereal horrek, eta ez dugu amasatu behar. Orduan oso komodoa da, ze zuk orruzten duzu masa, eta bera bakarrik egiten da, gero labean sartu eta listo. Orduan, denbora asko ez balima dugu, normalean horrela izaten dela, ba, oso erraza da ogi hori egitea, eta gainera goxoa gelditzen da, bai. Eta kalitatea galtzearena, hor industriaren presentzia, bueno, horrek garrantzia izan du edo... Bai, ze azkenen, adibidez, supermerkatuetan aurkitzen ditugun ogi hoien osagaiak irakurtzen balin baditugu, eske ez da iaia ogia. Orduan, hori, azkenean gaur egun, dirua ematen duena zer da, ba, osagaiak merkeak izatea, azkar-azkar egitea eta pues hori, azkar egitea, ateratzea eta saltzea. Orduan, hori, Iruñan badaude okindegi batzuk han bertan egiten dituztenak ogiak eta ba, kalitatezko osagaiak erabiltzen dituztenak. Orduan, nire gomendioa hori da, bertara hurbiltzea, konfidantzazko okindegia balin bada asko zobe eta hori, kalitatezko ogia hartzea bai. Orduan hori proteinen barne. Ogia ez. Ah, barkatu. Bai, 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 baina bueno, hori proteinen gaia laburbiltzeko ez zaigu proteinik faltako gauza guzti horiek kontuan izaten balin baditugu lekaleak jan behar ditugu, bai txitxirioak, dilistak, babarrunak eta horrelakoak, bai. Eta zerealekin komplementatzen balin baditugu, adibidez, hori, esan dugu, aipatu dugu kalitatezko ogia hortik atera da. Zerealekin komplementatzen balin baditugu edo fruitule horrekin eta ziekin, ez zaigu proteinarik faltako. Baina oraindik vitaminak ditugu hor? Bai, bai vitaminak, bai mineralak. Normalean gehien entzuten diren mineralak, kasu honetan, bai burdina, bai kaltzioa dira. Ze burdinaren kasuan, buruan daukagu bakarrik haragi gorriak daukala mineral hori, eta kaltzioaren kasuan, buruan daukagu baita ere bakarrik esnekiek daukatela kaltzioa. Hori txikitatik sartu digute buruan, baina ez da guztiz horrela. Orduan, adibidez, burdinaren kontuan, mediku batzuk oraindik esaten dizute, ez? Medikuaren kontsultara joaten zara, vegetarianoa zarela esaten duzu eta esaten dizute, ui, ba kontuz, anemia ferropenikoa izateko arriskua daukazu. Eta egia da, intzidentzia, anemia ferropenikaren intzidentzia berdina da, bai, dieta vegetarianoa jarraitzen dituzten pertsonetan, bai, dieta orojalea jarraitzen duten pertsonetan, hau da, ez dago arrisku gehiago vegetarianoa izateagatik. Zergatik, ze azken finean proteinaren kontu berdina da. Ez da, burdina ez da bakarrik animali jatorrizko elikagaietan aurkitzen. Egia da, burdin asko eta burdin hori erraz absorbitzen dugula, baina landare jatorrizko elikagaietan ere burdina daukagu, gehiago kostatzen zaigu burdin hori absorbitzea, xurgatzea, baina gauza pare bat kontuan izan da, ez dugu arazorik izango. Zer da kontuan izan behar duguna? Ba, adibidez, burdina daukaten elikagaiak, adibidez, fruitu lehorrak ere agertzen dira berriro, lekaleak baita ere, gero horri edo osto berdeko barazkiek ere burdina daukate. Orduan, hauek, bueno, zereal integralak baita ere. Orduan, hauek vitamina C daukaten elikagaiekin jaten balin badugu, jaten balin baditugu, burdin hori askoz gehiago xurgatzen dugu. Hau da,
adibidez, ez dakit, dilista batzuk jaten balin baditugu. Daukan burdina, burdinaren parte txiki bat zurgatuko dugu, baina vitamina C daukat elikagai batekin, adibidez, piper gorria gordina, jaten balin baditugu batera, burdin hori zurgatuko dugu, baina hirukoiztuko dugu zurgatu dugun kantitatea. Vale, vale, bai, bai. Bai, horrek ere ikusi daiteke adibidez, patatak, bueno, poltsetakoak eta horiek nahazten baldin badira kola batekin eta hori oraindik txarragoak dira, ez? Azukrea zurgatzeko eta... Bueno, justo dira bi elikagai ez direnak osasuntzuak, bai, orduan bai. Kaltegarriak izango dira baita ere banaka ez, baina azken finean elkartzen balima ditugu edo jaten balima ditugu, ba hori osasuntzuak ez diren bi gauza, pues are okerrago. Baina hori, vitamina C-ak egiten duena da burdin hori daukan estruktura aldatzen dio, eta guretzat errazagoa da zurgatzea beste estruktura horretan, konplexua da. Baina hori kontuan azkenean egunerokoan kontuan izan behar duguna hori da. Vitamina C dituzten elikagaiak jan behar ditugula, badaude frutak adibidez, laranja, marrubiak eta horrelakoak. Horrelakoek kiwia baita ere vitamina C-a daukate. Eta gero esan dudana, adibidez piperrak, proteina, vitamina C kantitate handia daukala, hori kontuan izan behar dugu adibidez. Eta badaude beste barazki batzuk, brokolia, zalorea, eta gero baita ere perejila, ere vitamina C kantitate asko dauka. Orduan, kontua da hori platerrak prestatzea bi gauza hauekin guk zurgatu ahal izateko, eta ez dugu arazorik izango. B kategoriako edo ez dakit, vitaminak horiek horren falta eragiten duela horrelako dietek ez ere esaten da askotan. Bai, hori egia da, ez B talde, vitamina talde guztian, baizik eta vitamina B12 egia da faltako zaigula. Orduan, derrigorrez, hori bai, bai vegetarianoek, bai veganoek, bai ovo-lacto vegetarianoek, gomendioa da, vitamina hori suplementatzea. Orduan, kantitatea da astean 2000 mikrogramo suplementatzea, pastillatxo batzuk dira. Eta hori bai derrigorrez egin behar dugu bestela faltako zaigulako. Baina eta orduan horrekin ere normalean esaten da, jolin, ba suplementatu behar balin bada dugu vitamina bat, orduan ez da dieta osasuntsu bat. Bai. Kontua da azkenean, dieta oro jalea jarraitzen dugunok, modu batez edo beste ere suplementatzen dugula. Zergatik, gaur egun jaten dugun haragian, nondik dator, normalean pentsua jan duten animalietatik. Ez daude menditik normalean, jatzen dugun haragiaren animali horiek ez daude menditik libre eta normalean esplotazioetan daude eta pentsua jaten dute. Bai. Pentsu horri vitamina B12 botatzen diote, hau da, animaliei suplementatzen diete, eta orduan guk animali horren haragia jaten dugunean, vitamina hori jaten dugu. Baina azken finean, ere suplementatzen bai. Dugu ezakitu lertzen den. Hori bai, jaten bali dugun haragia, ba, esan dudan moduan, animaliak menditik libre balima daude, eta ez balima dute pentsua jaten, baizik eta ba, menditik aurkitzen dituzten elikagai guzti horiek, animali horiek bai lurretik eta vitamina hori lortzen dute. Nik ikusi egin dut supermerkatuan eta arrautzak hori ba, libre dauden animalietatik. Edo? Bai, arrautzen kasuan ere aurkitu ditzazkegu normalean gehienetan eta ba, merkeagoak diren arrautzak zeintzuk dira, ba, kaiola txikitan eta bueno, ba, esplotazio horietan dauden oioetatik hartutako arrautzak. Bai. Beti begiratu behar duguna da, normalean zenbaki asko agertzen dira arrautzetan, ba, lehenengo zenbakia 0 edo 1 izatea. Horrek esan nahi du, oio horiek edo libertatean edo gallinas camperas eta horrelako. Bai. Edo ekologikoak edo
kanpera oioak direla esan nahi du zero horrek edo batak. Gero ja beste zenbakiek, ba, bia, irua, ja esan nahi du, ba, oio horiek ez direla gustora egon, ez direla ongi egon, eta beraz, bueno, gainera beste likadura mota bat jarraitu dute oio horiek, eta azken finean arrautzak ez dira kalitatez berdinekoak. bueno, burdinaren kontura bultatuz, aztu zaita aipatzea baita ere vitamina C-arekin jatea kontuan izan behar dugula, baina baita ere kafea eta tea separatu behar dugu bazkari horretatik. Adibidez, nik entsalada bat jaten balin badut bazkari horretan dilistekin, piperrarekin eta ez dakit postre moduan jaten balin badut laranja bat, burdina xurgatuko dut, baina postrean kafea hartzen balin badut, ez dut burdin hori hainbeste xurgatuko. Bale? Orduan, kafea eta tea egiten dute burdin hori xurgatu ez izatea, eta orduan separatu behar dugu, eta adibidez, ba, berendatzeko hartu, edo esan dut, beste ordu batean jan, bueno, edan kafe hori. Eta, bai, ezke, azkenean mundu bat da, ez? Bai, likagai batzuk, beste batzuekin ongi hori, ez? Hori, horregatik, gomendatzen dudana da, dieta vegetariano bat jarraitzea, pentsatu balima duzu, edo, ba, hori, hasi nahi balima duzu, horrelako dieta bat jarraitzen, gomendatzen dizut, bereziki hasieran, dietista nutrizionista batera joatea, berak ba hori, hemen laburbilduz esan duguna, ba markatuko dizu ia pixka bat nolakoa izan behar den zure elikadura ezer ez faltatzeko eta ja ikasten duzunean zuk bakarrik, ba nola ba zure bazkariak eta nola prestatu, ja zuk jarraitu dezakezu lasai asko nutrizionistaren beharrik gabe dieta hori. Baina gutxienez hasieran bai garrantzitsua da ze gauza asko entzuten dira, baina informazio ona ez balin baduzu izan daiteke dieta hori ongi ez egitea eta beraz nutrienteren bat, bai vitaminaren bat edo faltatzea. Horregatik bai gomendatzen dut hori bai gutxienez hasieran dietista nutrizionistaren kontsultara hurbiltzea. Eta aipatu dugu ere uste dut kaltzioa, baina uste dut ez dudala gehiago. Bai, beti erlazionatzen dugula esnekiekin eta... Bai, hori da, txikitatik esan digute garrantzitsua edo derrigorrezkoa dela bai esnekiak egunero jatea bestela kaltzio faltako zaigula. Egia da esnekiek kaltzio kantitate handia daukatela, baina badaude beste likagai batzuk, hemen berdina, badaude beste likagai batzuk kaltzioa ere daukatela. Orduan, hemen ekarri ditut datu batzuk ikusteko, konparatzeko landare jatorrizko likagai batzuen kaltzio kantitatea esnearen kaltzio kantitatearekin. Orduan, adibidez, esnea edaten balin badugu, 100 gramoko, beti kantitateak egiten dira 100 gramoko, ez? Orduan, 100 gramo esne hartzen balin baditugu, xurgatuko ditugu 40 gramo kaltzio. Esne horrek daukan kaltzio kantitatea handiagoa da, baina xurgatzen duguna gutxi gora bera 40 gramo dira. Orduan, adibidez, babarrun txuriak janda, 100 gramoko 17,4 gramo xurgatuko ditugu. Brokoliaren kasuan, 25,8 gramo ez bakarrik barkatu miligramo kaltzio xurgatuko ditugu. Azakizkurtua izan daiteke, kolriza da. Azakizkurtuaren kasuan 42,5 miligramo xurgatuko ditugu 100 gramoko. Eta oroitu esnean 40 miligramo zirela. Bai. Orduan, hemen badaukago ja elikagai bat esnea bezain beste bai. Kaltzio daukanak. Gero, almendren kasuan 60,5 miligramo dituzte 100 gramoko. Bueno, xurgatzen dugu 100 gramoko. Kantitate oso handia da. Orduan almendrak ere oso ongi. Sesamo haziek 27,4.
eta bueno, gero aza eta azaloreak ere 20 miligramo inguru xurgatzen dugu, ditugu 100 gramoko. Ez dakit ulertu den, datu asko eman ditut, baina hori labur bilduz, esneak bai kaltzio hau kantitate handia dauka eta kaltzio desente xurgatzen dugu, baina adibidez azalorearen kasuan, almendren kasuan eta ba, baita ere kaltzio asko daukate eta xurgatzen dugu kaltzio guzti hori. Edariak ere daude Bai, edariak badaude baita ere, edari vegetalak, adibidez hori almendra edaria eta baina kontuz askotan azukre asko botatzen diete edari horiei. Begiratu behar dugu bakarrik, ba, azukrerik ez izatea, eta badaude ere ba, soja edaria eta edo olo edaria eta horrela, bai kaltzioa, bai vitamina D eta botatzen diotenak. Orduan hori bai interesgarria izan daiteke, ba, gure txan esne hori, bueno, edari hori hartzen balima dugu gozaltzeko adibidez, ba, hartu bali, albalima dugu fortifikatuta dagoen esne hori, pues ez, bueno, edari hori, pues hobe bai. Vitamina D ke laguntzen du, ez? Kaltzioa hartzen. Bai, hori da. Azkenean gure gorputzan behar dugu vitamina D hori kaltzioa ezurretara sartzeko eta bueno, azkenean mineral horren inguruan gertatzen diren gauza guzti horiek ongi joateko. Orduan vitamina D garrantzitsua da, baina ere segurazki entzun duzue garrantzitsua da eguzkia hartzea. Orduan egunero ibiltzera, paseatzera ateratzen balima gara eta eguzki pixka bat hemen gutxi, baina eguzki pixka bat ematen balima digu, ba asko zaube bai. Bai, hortik hartzen delako de vitamina. Bai, nolabait aktibatzen da azalean daukagun vitamina D hori. Eta orduan aktiboa denean ja ba bere funtzio guztiak egin ditaz. Bestela ez dago, ez da aktiboa eta ez ditu funtzio horiek egingo. Elementu askoren kombinaketak dira azkenean, eh? Bai, azkenean oso komplexua da nutrizioaren mundua eta metabolismoaren mundua hau. Horregatik gomendatzen dut ze askotan galdera zehatzak egiten ditugu eta uste dugu gauza batzuk esan da ja gure likadura edo gure metabolismoa ulertuko dugula eta ja jakingo dugula nola. Horregatik gomendatzen dut gutxienez hasieran nutrizionista batengana hurbildu eta gauza horiek aklaratu eta ja preste egongo zara ba zure likadura hori ongi jarraitzeko. Kirolarien kasuan ere askotan esaten da, baina kirolaria balin bazara ezin duzu dieta vegetariano bat jarraitu. Berdina, proteina faltako zaizu, burdina faltako zaizu, ez. Ongi jarraitzen balin baduzu dieta hau, esan dudan moduan, kirolarietan ere ez da ezaigu ezer faltako. Bakarrik vitamina B12 hori suplementatu beharko dugula. Adibidez, Ironman, bueno, aurreko urtean, uste dut 2018an izan zen, Ironmana irabazi zuena, gainera uste dut errekorra hautsi zuela, eta dieta vegetariano bat jarraitzen du mutiko horrek. Patrick, hemen daukat izena, Patrick Lange, edo ez dakit nola esaten den. Horrek irabazi zuen eta hori dieta vegetariano bat jarraitzen du. Hor daukagu adibidea, ez zaigu ezer faltako eta gainera errendimendua ba handia izan daiteke bai. Ongi egiten balima dugu dieta hori. Esaten da ere, dieta hauekin eta horrelakoak, dieta hauekin ere ingurumena zaintzen dela. Bai, azkenean gaur egun jaten, lehen esan dudana jaten dugun haragia eta jaten edo arraiak nondik etortzen dira. Bai, ba, normalean esplotazio handietatik eta ez da sosteniblea, ez dakit nola esaten den. Jasangarria, ez da jasangarria azken finean. Eta hori, herrietan bizitzen balin bagara eta gutxi gora bera, pues, animaliak ongi zaintzen balin baitugu eta gure arbasoek egiten zutena, ez? Abeltzainek ez ziren, osea, abeltzainak, bueno, orain herri askotan ere mantentzen da hori, baina kostatzen da zergatik, ze azkenean hori esan dudana, gaur egun esplotaziotan egiten da dena merkeago ateratzen zaie, baina ez da ez jasangarria, ez osasuntsua, ez
Horregatik, bai, haragia nik gomendatzen dut, orojaleak balima gara, jaten dugun haragia eta edo arraiak edo arrautzak ere, begiratu pixkat igian nondik datozen eta hemen hurbileko abeltzainen haragia balin bada, edo bai haragia, bai esnekiak, bai arrautzak, balin badira, ba askoz hobe. Beti gomendatzen duzu merkatura joatea, ez? Bai, merkatura gehiago eta supermerkatura gutxiago. Bai, azkenean hemen zonaldeko produktuak ditugu, orduan askoz hobe, eta gainera beste kontu, osea, beste gauza baten dako ere ona da, zergatik ze supermerkatura joaten zarenean produktu asko dituzu hor zuri deika eta normalean ez dira osasuntsuak. Orduan, edo horrela joaten zara nahi duzuna hartzera, edo normalean saskira sartzen dira osasuntsuak ez diren gauzak. Orduan, merkatura joaten balima zara, merkatuan normalean ez dira horrelako produktuak egoten. Bakarrik, ba hori, zonaldeko produktu osasuntsuak. Merkatua eta profesionalen nutrizionisten orientazioa. Bai, hori uste dut fundamentala dela gutxinez hasieran, ba, gauza pare bat argitzeko eta ba, hori, estrategia eta truko batzuk emateko uste dut garrantzitsua dela bai. Eta ez baldin badakizue nondik hasi, ba, hor zure kontsulta berria zein hori da. Bai. Bai, hori mutiloan dago kontsulta, Elena Olaiz jartzen balima duzue Googleen edo bueno, elenaolaiz.com webgunean ere agertuko zaizue bai Elena eskaintzen dituen zerbitzuak psikologia munduan, bai nire kasuan ba eskaintzen dudana, baina bueno, hemen azkenean arlo asko hartzen ditugu, ba hori vegetarianoen kasuan edo bai pisua galtu nahi balima dugu edo bueno, nire kasuan espezialitatea daukat baita ere nutrizionista nutrizio klinikoan. Orduan bai obesitatea, bai beste gaixotasun metabolikoak, diabetesa, kolesterola eta horrelako kasuetan ere ba pazienteak ditugu eta egia da normalean dieta ez dugula kontuan izaten eta bakarrik farmakoak eta medizinak hartzen ditugu, baina nola esaten da. Bai, azkenean ez dela tontakeria eta gorputza konplexua da eta hori eta azkenean dietarekin dieta osasuntsu bat jarraituz eta ba ematen ditugun pauta horiek jarraituz askotan medikazio hori ba, edo utzi edo gutxitu egiten dute, ba hori, dietarekin eta kirolarekin asko egin daitekelako. Bai, bai, hori, azkenean natura berak azkarra da, ez? Natura bera bai. Eta bai. Bueno, ba, orduan, esan dugu ere Instagrama hor ere partekatzen dituzu aholkuak eta bai. Bai, aholkuak, bai errezetak. Eta bestela hemen izango zaitugu, ez? Hori da, hurrengoan beste gai bat ekarriko dut. Ba, mi esker Nerea. Zuei. Hurrengora arte. Agur. Zetan ez ino beha izango da Lara, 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 paperezko mundu bat Datorkit gaur burura Egun karizko egazkina urdina, astronauta kuadrilla, putze gineta airera. Lara, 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 munduan zehar bira, lurrera zegarbia, goazen hau marrastera. Hey, hey, hey.
begiak dituzten boskola juak. Egunak argitzeko daten musuak. Baina zu, baina zu, baina entzun. Berdintasuna jainko den lekuan. Gozeri gabeko irugarren munduan. Baina zu, baina zu, baina entzun.
osatzen dugun lurra gurea, gurea da, gurea da. Mila eta bat labiatu, mila eta bat ona mugu, mila eta bat zunota retua, mila eta bat zula zetua. Guaz eta bizu, apina apina na, ogo da taktezta, guta zunetua. Guaz eta bizu, apina apina na. Otsaia hasi egin dugu eta hasiera komentatuko dugu Patxi Urrutiarekin, arratsaldeon. Baita zuri ere. Eta ongi etorri. Milesker. Zer mugu zaude? Ongi, ongi. O, fresko, txel baino, bueno, ongi. Egun polita dago. Bai, bai, polita egia da, bai, dena txuria eta bai. Izotzak ere usten ditu irudi politak. Eta irudi politoiek ondok, badakarte beren ondori eta da freskotasuna. Bueno, baina tartekare polita da. Eta ingurumen horrekin atzekaldean bueno, berri asko ditugu. Asteko pasaren astean gara egunkariak bueno, bere egoera aldatu egin zen, egin egunkariaren zorra ordaindu beharko bai du eta horrek bere etorkizuna zalantzan jartzen du. Bai, bai, oso harrigarria da hemen gertatzen ari dena. Bueno,
hemen edonor demokrata da, eta demokrata izanez geroz, ero bere buruari demokrata izena jarriz geroz, badirudia dena libre dela, ez? Eta hemen egin dutena Euskal Munduan, izan da Euskal Mundua, Bertzale Mundua zuten egunkariak ideologi horren barruan edo funtzionatzen zutenak, eta horrelako gaiak, gure herriaren gaiak eta sakonki aztertzen zuten kazetak, nolabait ere itxi egin izan dituzte, bueno, itxi egin dituzte. Itxi egin zuten egin, itxi egin zuten egunkaria, itxi egin zuten egin irratia, eta beti horren atzean agertzen den personai nefastua ikaragarria da Garzón. Unek zer egin zuen oraindik itxi eta, espero zuen ja horrekin desagertuko zela, baina ikusiz eta mundu hortan ezkerrekoa eta bertzaleko ideiak edo informazioak agertzen zituen egunkari bat ez zutela desegin, orduan beste bere kabuz asmatutako lege berri bat egin zuten, aplikatu zioten uni, eta lege hau da, bueno, sucesión de empresas delako hoi, eta horren bitartez, bueno, 20 urtez atxiki dute zor bat lepo gainean atxikiz, bazekitelako, edo sumatzen zutelako, zolako zerbait gertazitekenik, ez? Eta Garzónen ondorioz berriz, buruik, ezankik, ez deusik, ez duen batek, bueno, momentuan hartan berak hartu zuen erabaki bat, non erraten zen, hau, gara eginen ondoko zerbait zela, ez? Eta, bueno, nola izango zen, berak eskuten zeukan, berak desegin zuen, egin berak badaki egin egetzuela, deusik utzi, bere bidean denak eraman zuela, bueno, berak hartutako erabakien ondorioz dena desagertu zela, baina nahi guzti zer hori berriz ekartzen du, berriz ere prentsa hori izteko gogoarekin, ez? Eta, bueno, pues, ikeragarria da, demokrazia deitzen den gizarte batean, horrelako gauza gertatzea, no? Egunkariak izten aldire, inolako arazorik gabe. Horrekoan ez dute itxi, baina, klaro, ze 3 milionen zorra ematen barlin bat diozu, horrelako egunkari bati, edo zein egunkari ere, kusiko genuke, pues, bueno, horiek aurrera atratzeko ez dituztela aukera asko, ez? Baina nola erabaki dezake epaile batek, zer den justu, zer ez den justu, legez kanpo, berdin zai edo zen gauz, dena libre, nonta mundu baten kontra, bertzale munduaren kontra, autodeterminazioa defendatzen duten jendeen kontra, edo zen gauz libre dela, edo zen tresna erabili daitekela, berdin da, legezko ez legezkoa, berdin zai hau. Eta hori ikusten da, erabideek edo ideiek duten garrantzia, ez? Espresioaren kontra, bueno, eraso zuzena da. Bai, eske podoreak behar ditu tresnak jendia zozotzeko. Eta horretarako, pues, bueno, pues, egunkariak edabideak oso importanteak dire, neurri handi batean, segun zein egunkari, horretarako espeziala dire, eta, bueno, reflexioak egiteko, pensatzeko podorioaren gehiegikeria salatzeko, eta horretarako diren egunkariak horiek nahi dituzte desagertarazi, ez? Ikusten ari gara bertze zenbait ere mutan ere, nola edabideen bitartez, jendiari pensarazten diote, edo beren podorioaren pensamendua nola zabaltzen den jendearen artean. Gauza bat dago, kontutan hartzeko gaiunen inguruan. Egunkari handi guziak, bankak eta diru kopuru handiak dauden eremuak horiek kontrolatzen dituzte, horiek erosten dituzte. Zugarren duzu, zein portzaio banko bati egunkari batek zerraten duen, pues dena. Azken finean kontrolatu behar dutelakotz, jendearen pensamoldea, eta hortik kanpo inor atera ez dadin, beraiek kontrolatzeko gero gizartea eta ekonomia. Bai, boterea eta edabide edo adierazpenaren artean, arteko relazioa beti tentsio duena izan da, ez? Bestelaz, agian kontrol den bat izango da ezakitzen. Bai, beharrezkoa dute kontrolatu. Bestelaz, beraien gezurrak ez zituzte zabaltzen alko. Eta horrekin, bueno, jendeari lehenik segun zeberri eguneratuz, eta gero berri horien informazioaren olakoa den ikusiz, behar dute inondik ere kontrolatu beraien negozioak atzetik gero ongi funtziona dezaten. Komunikabide guztietan ere aurkitzen dugun beste afera bat da Maduro eta Guaidoren... Hori da kasurik garbi-garbiena. Hemen inork ez du zalantzan jartzen Maduro diktadore bat dela. Eta 20+ hauteskunde egin ditu 20 urtetan. Inonez bezala. Estatu Batuetako presidente hoiak, Bushen aintzinekoak, demokratak, hark, ikuskari bezala egon zen Venezuelako hauteskundetan zuen, ez zela munduan
horrelako hauteskunde garbirik egin. Horiek dire orai erraten dituztenak ez dutela balio hauteskunde horiek. Baina atzo berian Maduro berak erten zuen. Zu galditen duzu, kien es el presidente de Portugal, inork ez daki. Baina zu galditen duzu, kien es el presidente de Venezuela, bedene badakite, Maduro. Zertaz, prentsak egin duelako, eta jendeak ez du zalantzan jartzen, diktadore bat omen da, punto, kito. Eta atzo ordu terdiko elkarrizketa bat eman zion kazetare bati, hori ez du inork egiten. Inork, inolako presidenteak ez du egiten. Zertaz, ez dutelako bere burua sentitzen legitimitate nahikorekin horrelako gauz bat egiteko, ez? Eta, karo, horrekin ikeragarria da egiten ari diren, estatu golpe bat, Espainiako presidente egistentean estatu golpe baten alde egindu. Bizazu, munduan orain arte, bagenuen munduan presidente guzi aldun bat, eroa dagoena. Denek erotzat hartzen genuen, berak egiten dituen astakeriek, erraten dituen ergelkeriek, estatu batuetako Bush... Bai, horrengoa. Horrengoa, bai. Hoi, horrek egin ditu, hainbertze astakeri. Bat batean, erraten du, herri horta nik jarriko dut presidentea, eta denak agurtzera. Baina, nahu zer da? Nola onartu daiteke herrialde batean, kanpoko batek erratia ez hemengo presidentea hau da? Eta demokrazien gatik nik erraten dut hau. Demokrazia dela eta nik erraten dut hau. Baina, nola? Eta Europar herrialde guziak babesa ematen hori. Baina, zertaz, baina nola asto horri arrazoi eman, nola asto horri segitu, horrek agintzen duena bete, nola izan daiteke hau. Pues hori egiten ari dire Venezuelan, testako bertzerik. Gibeletik xoxa dago, klaro, hori argi dago, ze petrolioa eta ze gasa eta ze urrea eta diamanteak eta zer dauden hor, argi dago ez, baina bat batean erraten du munduko asto pitorik haundiena, Amerikar estatu batutako presidenteak, eta denek beraren agurtzen, eta denak aurpeia ematen. Baina, zer du, bizazu, Espainiako presidenteak horai eman du, baiezkoa, bueno, bere ez da aukeratu izan. Estatu burua erregea zeinu izan aukeratu izan hemen. Nor demonio dire Espainiarrak erakusteko Venezuelan zer den demokratazta zer ez den? Ezke hau, ikaragarria, bizazu, Kataluniara zer egin dugu, baina, Kataluniekin berdin, gerditzen, aztu errantzion telebistan egindako elkarrizketan errantzuen presidenteak, Maduro, errantzuen. Esto es como si en Kataluña van y yo declaro que en Kataluña es independiente. Claro, kanpotik nio torritako norbitek adieraze dezake hau independiente dela herrialde bat. Eske, unekin ikaragarri duzen zei, zerengatik, prinzipio demokratikoak logika, oinarriezko logika falta baita horlako gauzetan. Nola erran dezaketean ez dagoela, baina eske mundu guzian herrialde bakarra dago non demokrazia ezten, Venezuela. Bertze gainerako guzian denak ontzat ematen dituzte. Denak, inon ez dute inbasiorik egin behar, inon ez dute presidente aldatu, ez ez bakarri Venezuelan. Venezuela da mundu unteko herrialderik, demokratez den herrialde bakarra, jodek, presazo zen olako munduan bizigaren, eta konturatu gabe. Bueno, baina, bai, hor gertu bat den, oza, barkatu, konponketa bat, bai bilatu behar dela. Ze uste duzu, ze nolako ibilbidea hartu behar? Baina, biezazu, bilatu behar da, denetan bilatu behar da. Bai. Denetan bilatu behar da. Baina, estatu batuetan ere bai. Bai. Klaro, presidente hoi hor zer dago, hoi ez dago burutik sano. Bera, alako parete ikaragarri hoi egiten hor Mexiko eta bertzearen aldean. Hoi ez dago burutik sano. Hemen ere badaukagula beste pareta bat. Ere, karo, hor. Behitiko alde hortan. Osea, hemen... Gauzak, zer egin deiteke, bai, bueno, atzo errantzuen, bai batean jarri, deitu zioten atzo gainera Guaidoeo dela korri, eta etzuen telefonori gartzen. Baina, bai, solasin denetaz, baina ja badago garzon tartean, gaur edo da egunkaritan, garzon tartean, ari direia petrolio kompainia nolapaitere bere eskuratu nahirik. Zuk zure txera tozen den lapur batekin, negoziatu dezakezu, baina lehenbizeko gauza izinde kanpoko atera. Eta konpoko atetik arat hitz eginen dugu. Eta, klaro, hemen Venezuelan beraiei utzi behartzaile beraien erabakitzea zer nahi duten eta nola nahi duten. Bueno, egin dezagun saiakera hoi, baina egina dago. Ez ke egina dago, ze pasten da hor negoziazio, baina ez palimeda berriz ere
beraien nahi duten ateratzen bertze kolpe bat emango dute, eska hui irugarren golpea da. Lehenguan, lehenik Bush gantzen lehen da bizikoa, eta gero gibeletik gantzen biala gure Estatu Espainiarako presidente Aznar, golpeari babes ematera. Eta ze, baina ze demonio da gu golpeak bertze herrialdeetan babesteko, zer dela eta petrolioa, negozioa, ia baden hor zerbait diru hartzeko, claro, negozioa eta demokrazia eta dirua ez dute gaizki ezkontzen dire horiek, bigai horiek. Katalunia aipatu duzu eta Kataluniako epaiketa daukagu. Ikaragarria, ikaragarria. Pentsatu batzuk erreferendu bat egiteagatik kartzelian daudela eta horiek ematen dizkigute, eman nahi dizkigute, ejemploak gainerako guziei nola egin behar diren gauzak. Venezuelan demokrazia beraia babesten dute hemen kontrakoa eginez, berdin zaie. Eta bueno, Kataluniakoa dena den ikaragarria da, zeagatik politikariek kartzelian sartzea, erreferendumen bat antolatzeagatik eta jendeari galdeiteagatik jazer nahi duen, hau da, kontradiziorik haundiena, ez? Eta, bueno, jendeare horrei eide konturatzen, zer nolako gizartean bizinen, zerengatik lehen, Euskaldun presoak hartzen gintuztenean, orduan erraten zuten, bai, bueno, terrorismoa zela eta terrorismoa zela. Hemen ez dago terrorismoa, ideologia dago eta proiektuak daude, baina ez naski, terrorismo, eta karo, orai agertzen da, argi eta garbi, bueno, pues agertzen da, sasukoan agertzen daunten, eta karo, nola egoera kaskarra den, eta nola nahi duten, diru eta gehiago hartra kapitalistek, eta nahi dute gizartea, gero eta gehiago lotu, pues gero eta jende gehiago eman behar dute kartzelera, eta delitu berriak asmatu behar dituzte, eta horietako batzuk dire, hauei leporatzen dizkietenak, eta gero, karo, beraiek ere enteratzen ari dire, eta denak, edo jende asko enteratzen ari dira, ze baldintzetan bizi dire, pobrek. Porque ikaragarria da, adibidez, beraiek dituzten autobus horietan sartzea. Horiek, trasladoak egiteko, horiek, ez dire zaldiak bezala sartzen gibeleko kamion batean. Horiek, Lidiako zezenak bezala egiten dituzte, kajoi batzuten hor sartu ebar nortan, atxezin hartuz. Tratatzen dituzte presoak nahi duten moduan, eta horrei, hauekin gertatzen ari dena, baina esken norbait pentsatzen du hauek kalte edo dola edo egin behar zutela, Venezuelan odolaren beldurra denetan zabaltzen ari dira, hemen ez dago inolako beldurrik, baina nela eta guztiz, hauek dire grabeak eta haie dire demokratak. Eske gaurko berriak dire hain fuerteak noni, asaldatu egiten naiz, ez delakoz posible ulertzea nola gerta daitezke nolako gauzak mundunten, hainbertze universitario, hainbertze liburu, hainbertze internet, hainbertze edabide ditugun herrialde, bueno, mundu guntan, nola gero gera daiteke gure pensamoldeak hain ere mu laburrean eta arrelako tonterie batzuk zabaltzen, ez? Egiazko arrazoia bilatu gabe. Negoziatzen ari dire petrolio putzuak militarrein eskaintzen dizkieteien zeitzen bat parte hartzea eta hortan dabiltza egun hauetan ja militarrak hortik lekutzeko edo bazterrarazteko. Bueno, ez da berri bakarra eta ez da epaiketa bakarra. Ere pasaren astean hasi egin zen gomazko pilota baten ondorioz begia galdu zuen Atarrabiako gazte horrena ingeru zuen. Eta hau hurbilekoa dugu eta bueno, lehen ere izan genuen Ansoaingo bat, bueno, orain Jose Luis Lizuain. Horrek ere begia galdu zuen, eta gero oso gizki pastu zuen zenbait bere bizitzako ondoko urtetan, eta betiko afera, hemen poliziek eskubide guztiak dituzte, nahi duten egiten aldute, baina hemen ere gertatzen dena da, Cabasekin gertatu zen modura. Epaiketan, fiskala badirudi dela epaituaren defendatzailea. Polizia babes guzia ematen diete, baina beraiek akatsak egiten badituzte, zertaz ez onartu akatsak. Baina, eski azken finean, biztanleok ez dugu deus balio, bakarri balio dute, diru dunen gogoak eta beraien negozioak, eta personen eskubideak ez dute importe, eta hau ere, uste dut, bueno, pues hor, zuk gaizki egin behar duzu, zure lanean zuk aitortu behar duzu, eta zuk onartu egin behar duzu. Baina ez, gordetzen, altxatzen, ez da gizert, Cabasena. Pentsatzazu, polizitartian egindako delitua, 5 urte ikertzeko. Baina zer dago, biragunean argi zegoen zer pastua zen. Edo beraie badituzte tresnaek biragunean jakiteko xuxen zer gertatu zen.
luzatuz, trampeatuz, eta bueno, pues hor, futbolari, futbol zaleak eta tartean egon direlakoz, pues horrek eman diore, boz horreilu handi bat gaiari, eta hor, Kabakasen kasuan erraten dut. Baina hemen ere berdin, berdin, erraten dut. Guk ez du eskubideri, polizia ditu eskubidea, poliziak egin dezake edo zen gauz. Eta, ondo, hoi, kontutan edukiz gainera, ganden larun batean, prentsaurreko bat eman zutela, torturatuak, Nafarroko torturatuak, eskatuz, Nafar gobernuak iker dezatela, zet bat tortura eta zenolako torturak izan diren Nafarroan, pues dena lotu egiten da. Azken finean, Nafarroan miletik goiti torturatuak izan dira, horren inguruan ez da inolako azterketarik egin, erkidegoan izan dute, ikerketa bat egin dute, 4.000 behintzat ikertu dituzte, eta hemen berriz debekatu egin dute edo. Debekatu egin dute, diru hoi ematea, bueno, pues, horretarako erabiltzea diru hoi, ez? Pues, bueno, pues, uste dut ere hoi ere argitu behar dela. Ezke polizia ditu bezaz eskubide guziak, argitu behar da, ze pastu zen, hemen miletik goiti jendeak torturatu balin bat dituzte, pensatzen zuzuek zenolako gizartean gauden, eta bueno, pues hemen erantzunkizunak eskatu beharko dira, eta lehenbiziko gauze jakin beharko da zer gertatu zen eta zertaz egin zuten. Ikerketa eskatu zaio gobernuari, eta momentuz, Nafarroarekin jarraituz eta gaia zaldatuz, tokiko mapa adostu egin da. Bai, bai, hoi oso, bizazo, horrei dela laurte, inork ez zuen espero, Nafarroan gertatu dena gertatuko zenik. Alde batetik, bueno, ikusiz, laukote hoi antolatu zela, eta horren atzean, pues, amar, amabi talde politiko desberdin bat zeudela, inork ez zuen pensatzen, horiek elkarturik lan bat progresista ezkertiar kutsu batekin eta egiten alko zenik. Hoi ez zuen inork espero. Baina gertatu dena da, hoi egin dela. Eta hiru urte terdi hauetan oso ongi mantendu egin dela, ez? Eta bueno, pues, azken boladan, zenbait lege oso gogorrak izan direnak, bueno, lan zen eta lan handia izan dutenak, inondik ere nahi zituzten onartu, ze gertatzen zen, hor Podemoseko Berne Liskarren ondorioz eta jaleoak izan direla, eta bueno, nolabaitera hautsi, erdi hautsi nahi zutela laukotea, ez? Baina, bueno, dena den gainditu eginda, eta gainditu eginda lege oso importante izan daiteken lege bat, oraindik asko lagundu beharko dena baino da, lekuko legea, udal legea, erraten zaion ere, eta hor nolabaitere egiten dute, antolatu zenolako administrazio izan behar dugu Nafarroan. Kontuan idukiz orai arte genuena, erabat sakabanatua zela, bururik gabeko egina zela, pausoz pauso gana zela, eta horrei, bueno, pues, enbor bat, bedere enbor bat antolatu eginda, onartu eginda, uste dut oso importantea dela, eta gaina hor bigauz dire oso importantea. Horrelako lege bat, inoiz, Nafarroan, soak eta UPN-ek hor gehiengoak izan dituztenean ausardiarik izan ezpeitute horrelako lege bat ukitzeko, eta hori oso importantea dela, eta abertzaldetik, bueno, pues erakutsi dugulako Nafartar guziei, ezkertia eta abertzale eta hauek progresistak eta talde batean jarrita eta Nafarroen onerako balima da, gai izan direla, pues bueno, pues elkarrekin lanean aritzeko eta horrelako proiektu batzuk aurrera ateratzeko. Hau, txalogarria eta une daukan garrantzi simbolikoan ikuste du, bueno, eta praktiko ere bai, gero eguneroko tasunerako balioko duelako, baina teoriko kire une duen garrantzia, bueno, irakutsiz, hemen gogoa balin bada eta herri baten alde lanien aritu nahi balin badugu, bueno, pues elkar aritzen algarela, gai garela elkar aritzeko. Berri hona edozin momentutan, baina gainera 2019an hauteskundeak izango ditugula, ez, kontutan hartu beharrekoa. Bai, bai, hor ikusiko dugu zepasten den, baina, bueno, dena den daukoteak bere proiektuaren parte handi bat behintzat bildu du eta, bueno, boro bildu du, lan egin du, onartu du, eta hoi jende honitzek ez zuen espero holako gauza gertatuko zenik, baina gertatu da, eta, bueno, pues, aurrera pausuak emateko ere, nik uste dut hemen, bueno, pues, eskala buru importante bat ere egin dugula, gero hortik ere bertze pausotxo batzuk aurrera emateko. Euskal Herriarekin jarraituz, baina kasu honetan albiste txar bat, Bilbon ateratako pederastia kasua. Oso, eske gaurko egunean gertatzen dire, gaurko eguneko gaietan badaude zenbait oso gogorra direnak, ez? Bueno, Salestarretan, orai salatu dute,
Bueno, pues azken ez de bost edo sei persona salatu dute, bortxaketa kasuak izan zirela ikaslekin, bueno, beraiekin, umeak edo gaztetxoa zirenean, ez? Eta argi eta garbi gainera azaldu dute zer, nola, non, denak horrelako gauzak. Eta horrelako berritzere horrelako gauzetan, begir ezazu, Elizako munduan hor sexuari buruz montatu dituzte kristoinak eta bi, ez dago bertze bekaturik, horrekin bizitu izan dire beti, eta orai bat batean ikusten duguna da, pues, bueno, beraiek zirenak, okerrenak, beraiek hor bena, falsukeri batean ibili direla, eta, bueno, pues, bortxaketa unitz izan direla, ez? Bueno, Nafarroan oraindik ez direkasik agertu, baina Nafarroan zen, estatu guzien, horrelako kolegio gehien zituen eremua. Osa, hemen ere gerta daiteke duzen momentuten. Baina, okerrena dela da, horrelako zerbait gertatzen dela, APZek eta Elizek zer egiten dute, estali. Estali eta babestu. Hori dela, aste batzuk Bilboko kolegio batean, Opuseko eskola batean ere gertatu zen holako kasu bat, gainera epaiketa salatu egin dute eta ebazpena izan da. Eta ez dute onartzen, hori izan dela, eta kito. Claro, oso zaila da hori frogatzia, baina, bueno, badire, baina ez, onartu, ez dago lako froga argirik, okertu, eta atzokoan ere berdin. Niri atzoatzean, nire lekutik kanpo ataren ninduena izan zen ikustea, erraten zutela ez, beraiek ez zutela jakin, batek salatzen zuen gainera, hori salaketa hori jarri zela zuzendariaren aurrean. Ez zuelako guan olako salaketaren, ez epazten da, egunero bazirien olako salaketak edo zer, hola ez gogoratzeko horrelako gai importante eta inarri, hain grabea den, baina, bueno, nonta beraien Eliza, beraien izena eta beraien hori ez den agertzen, gaztetxoak pairatu behar duten edozen gauz, edozen frustrazio, horrek ez du garrantzirik. Eta nik uste du, bueno, horrelakoetan ja aski dela eta ziberko galdule eskatzen jende hauekin zepasten den, lehenbiziko gauza aitortza. Lehenbiziko gauza aitortza. Eta gero jakitea zer egin zen eta neurriak hartzea, klaro. Ez ki horreikoan gainera frailio jomen dago gaztetxo batzukin ere lanean, baina hau zer da? Erren ditut baina zer da, baina zer respetu gaztetxo horiei? Bai, eta askotan leku zaldatu eta kitxo, ez da zer da hori? Bai, leku aldaketa batekin, eta horrekin ja, doz ez? Baina nik uste dut hemen, hau, bukitu behar dugula, baina gizarteak egin behar du, eta Elizari, ja, azkenean beren trapu zarroie dena kendu eta normaltasunez aritzeko eta, bueno, beraiek ere delituak egiten bat dituzte, bertze bezala ordaindu beharko dituzte delitu horiek. Baina ez naski, beti babesten, ez da gizert dela eta. Baina zer da, gainera, umetxo horiek gero gelditzen zaien kaltea, gehien kalte psikologikoak ikeragarria dire kasua unitzetan, baina nortzara zu gaztetxo baten bizitza horrela ondatzeko? Baina nola? Gezurretan ibilik eta gero zuri ingurua, baina Eliz osoa gainera ari da gordetzen. Eliz osoa, bizazu. Horai faman dago, horaikoa itesaindua oso demokrata dela eta exigentea ez da izan. Hau, Argentinako arzapezpikua zen. Eta Argentinan milaka eta milaka persona desagertu zirelaik bera antzegoen. Hemen nik banekien desagertzen ari zirela, edonor, prensa irakurtzen dugun edonor, baginekien zer ari zen gertatzen Argentinan. Pues badago persona bat inoiz ez zela enteratu, horreiko itesein duaz. Inoiz ez zuen deus erran Argentinan gertatzen ari zenari buruz. Zertaz? Berriz ere podorearen mesederako daudelakotz eta haien eginkizunak edo haien proiektuak eta haien astakeriak babestu egin behar zituztelako. Eta Elizaren barruan, hainbertze jendere, hainbertze kalte egin, eta horreindik ere arro daude. Espertaen humanidad, bertzeite saindu batek eraten zuen bezala, ez? Eta, bueno, pues nik uste dut hau salatu egin behar dela, eta hemen exigitu egin behar dela, oiei denei, bueno, pues lehenik gauzak argitu, eta gero ordaindu. Denetarik egongo dela ere, pertsona honak eta bar, azkenean Eliza oso handia da, baina gila da azkenean botere duen instituzioa izan dela beti, eta... Beti boteriekin gainera, beti boteriaren alde. Bai, beti, bakarren bat eskapatu eginda, baina Eliza, beti poderien alde. Bai, eta uki ezina. Bai, oi. Orduan, bai, gauza asko aldatu behar dira. Bai, eske... Badaude zenbait gauz gainera lako kontradizio batzuk, kontradizio elementalak, oinarrizko kontradizioa dituztenak, eta horien inguruan, bueno, pues edabideek laxatzen dituzte, arrelako iritzi batzuk, frase batzuk, eta badirudeia, bueno, arrazoi osoa daukatenak, eta gero hasten zara pixketa aztertzen,
Eta orduan konturatzen zara, bueno, pues hemen gezurra pilaka badagoela, trampa pilaka ere bai, eta azken finean, bueno, mundu hau antolatua dago gutxi batzuk, gero eta gehiago aberasteko, eta horren alde balin bada, korrekto zara, politikamente korrekto, orduan. Baina sistemaren kontra bat zaude, orduan ja, terrorista zaude, arriskutsua, ez da izerta, baki zer, ez? Eta orduan gamber duzu, pues, katalana bezala, kartzelera, osasugu gaztea bezala, eta, bueno, pues, orduan milaka eta milaka persona mugitu, tala eta guztiz ere, beraiek horra txekitzen dute, eh? Eta lehen aipatu egin duzuna, adibidez, hori, orain hainbeste unibertsitario, eta bar, azkenean esaten ari duzuna, direla gauzak oso oinarrizkoak. Bai, dela, ba, empatia ez, eta ondokoa errespetatu, eta guztiak berdinak gara, eta ez... Ez que, behir ezazu, lehen ulertzen altzen nuen, igual, etzegitela Madrilen zegertatzen zen nire herriko jendeak. Pues goizetan jeiki, beia deitzi, belarra egin, eta horrelako gauzetan zirelako, eta irratiare irratiak etzaudelako, ez? Eta horren erten duzu, bueno, pues ez dakit. Baina gaurko egunean, WhatsAppak, interneten bidez lortzen diren guziak, gauz guziak, hoietan pixket lastua zer den eta usta zer den pixket hor banatzeko, hainbeste tresna izekite, nola izan gaitezke podorearen jarraitzaile sutsuak orai garen moduan? Porque, claro, hasten erran dutena, eske, Venezuelan ez dago demokraziarik. Zertaz? Zuk aldintzazu, eske diktadore bada Maduro. Zertaz da diktadore bat? Nik ez dut erran nahi, akatsik ez duenik. Baina, zertaz ez da? Ez ez, baina, eske, nola prensak erraten duen? Ez da gehiago ez da bidatu behar. Eta jolei, nor, buru pixke daukaten personek, beharko zuten ikusi, ja. Baina hemen, zertan dago gakoa? Zertaz daukai hau laugarren berak erraten zuen lenguan. Karo, dronen bitartez ere hiltzez egakera bat izan zuten beraren kontra. Bueno, zertaz hoi gertatzen dire bertze gauzoiek? Zertaz Venezuelan bai, eta Hondurasen onduan dagoenean ez? Edo zertaz ez Brasilen torturatzaile militar bat presidente jarri dutenean, bertzea berriz, kartzelean sartuz, trampa eginez, eta hor zertaz ez, gau, Brasilen beharko zen lehendabiziko inbazioa, zertaz, eta jendiak ez du bururik irakurtzen duenean horrelako azterketak egiteko, galderak egiteko. Bai, zer gehiago dagoela. Zer, karo, bertze gauza badaudela, eta karo, kasualidadez gaur agertzen da, Garzon gainera negoziatzen ari dela, Garzon ari dire erabiltzen, petrolio kompainia handiena, hor dauden, hor militarrei, hor eskeniz, ez da gizien bat diru, aldaketa egiteko. Bueno, pues, hoi irakurtzen duena, beharko zuen ikusi, baina hemen zer dago tarteko demokrazia edo dirua, petrolioaren dirua, ez? Eta gaurko unian zen olako ahalmen eskasa dugun berriak interpretatzeko orduan. Horrek egiten hau nire ikaskatu, eta hoi erran nahi nuen, erten nuela egin bertze, bitarteko ditugunean gainera zer gertatzen den jakiteko, ez? Bai, informazioa eskuragarria dugula. Claro, claro, claro. Nork ematen duen informazioa beste gauza bat da, baina ere eskuragarri dugu iturri ezberdinak. Exacto, exacto, badaude batzu bertzeak eta, bueno, pues irakurri denak, eta gero normaltasun. Hau badua, Espainiako presidentia badua ara, terrateko, babesteko inork aukeratu ez duen presidente bat. Porque, no da hori, bertze, meido... Bai, esaten zuen Galaterrako... Ez, ez. Horrena azten ari nahiz, nekon pentsatzen beste goza batetan. Bai. Pues hoi, eta nola gerta daiteke horrelako goza, Estatu Espainiarrian errege badaukago inorka aukeratu ez duen eta. Guk, demokrazia lekzioak eman behar dizkiegu inori ikusiz hemen Estatu Espainiarrian zer dagoen. Edo begirazazu, edo PSOE bera, presidentia Sánchez norka aukeratu du, ez da parlamentarioare. Eta, baina ze gauzetan ari gara hemen, baina bertzen dako zer nahi katalanak, ze delitu egin dute katalanak. Hangoak asko zere delitu gehiago daukate, eta esperon daudeia zerbait pasten den, erailketak egiten ari dire eskuin muturrekoak gainera nire egoera nahasteko eta. Baina, bueno, Venezuelan badago bertze gauza bat sobera erraten ez dutena da, herria armatua dago. Eta, karo, herria armatua dagoen lekuan hor inork ez du kontrolatzen, herria kontrolatzen zake. Baina, honetan aski, bi militar eta bi ergel. Eta hortaz daude ikeratuak ez, baina jendea behar du ikusi, aztertu bera, atzoko gauean, ordut, ez da hirri ikusi zenuen programa, ordut erdiz aritu zen solasian, antxek nahi zituen galderak eta gainera,
bertzean nahasten eta baina oso agresibo izan zen itxusia kazetariaren galderak, eh? Claro, suposatzen zuen ja egia zirela, bueno, frogatu behar ziren zenbait gauz, ez? Baina horrelako gauzak egiten dituen persona bat ez da diktadore bat, zerengatik zuk presidente gutxi izango dituzu kontra dagoen kazetari bati ordu terdiko galdeketa bat egiteko. Bai, informazioa beharrezkoa dela, eta hortik iritsi gaitezke berriro ere gararen horretara, ez? Azkenean, aniztasuna beharrezkoa den zerbait da, ahots ezberdinak izatea, ez? Eta bueno, pues hemen bezala, orain bezala, zuek hemen telebista xume bat zarete, bitarteko xume batzuk ari zarete lanean, baina edozein momentutan gizartearen inguruan pisu bat izango bazenute asko zen handiago, torriko zen enpresa handi bat hau erostera edo itotzera edo ez daizera egitera, ez? Edozein egunez ere erango zuten gure elkarrizketa legez kanpo daudela, berdin zaie. Baina nolabait ere beharko zuten kendu, bueno, orai txikia zaretenez, pues bueno, pues errespetu gehiagorekin tratatuko zaituzte, baina momentu batean erabakiorrak edo importanteak, bueno, edabide guziekin gertatzen dena. Eta, karo, balin badago bakarren bat hortik atera egiten dena, pues horren kontragaten dire. Pues hor, 3 milioi euro ordaindu behar dituela por el morro. Porque garzonek egin, desegintak gero, usteltzen dena utzita gero, orai, hau ere izorratu nahi duelakotz. Ez que da oso fuertea, oso fuertea, orai hoi bai, eh? Hemen ez da duzpazten, hau oso normala da, hemen askatasun eskais dagoen herrialde bakarra Venezuela da. Osa, Venezuela kenduta mundu guzia demokratia da. Demokrata da, mundu guzia demokrata da. Ez dute bertzetan deus ukitu beharrik. Bueno, Libian egin zuten, zakur bat bezala izuten Libiako presidentia, telebistaren aurrean gainera. Hor dago herrialdia xeate, baina petrolio kompainiako zongi, osea, hor ja ez dago problemik. Baina horrelako gauzak, jende arruntak, jende normalak, nola ez du ikusten. Eta zer erraten duen, gaina pensatzu, zer erraten duen, edo Estatu Batuetako presidenteak, edo Estatu Espainialako presidenteak. Bi astok irten, ergelkeriak erraten, eta hori balio dute, baina zugetzara konturatzen zer ari den gertatzen. Porque, karo, beraien misio historikoa balitz, demokrazia ez den herrialdeetan beraiek inposatzea bertze regimen bat, hasi beharko zuten Espainiako erregeak enduz, eta hor bertze norbit jarriz. Eta ez gara konturatzen, ze falsukeri edo barrean bizigaren. Bai, kontrasanak, bai. Ba, jarraituko ditugu komentatzen, bueno, ea, hemendik bi astetara zer gertatzen den, zer? Bai, ni relajatu xa otorriko nahi, zer engatik gaurko gunean ja atzoko elkarrizketa ikusite, eta gaur goizean ere ikusite publiko nagertzen den informazioa, eta eske eduritzen zait hain grabea, non ezin nahi zegoen, baina, bueno, gustora otorriko nahi behar itzere, gauz hauetaz aritzera, zer engatik konbeni da, olakoak ere askatzea eta jendeak ere entzun dezala, porque hemen entzuten dena da, beti bitarteko medio handiak erraten dutena. Medio txikietan, normalean, askoz ere askatasun gehiago izaten da, edozein eztabaida, edoze gauzei buruz hitz egiteko aukera. Bai, horrela izan beharko litzateke, baina, bai, ba, mila esker gaur ere gurekin egoteagatik, Patxi. Zuri ere, ale. Hurrengo arte. Bai. Aio. Bukatuko dugu otsailaren 4ko programa. Eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte.